Epa lagunok ongi etorri lasto txapelen. Kanalera ongi etorri World of Warships. Kampaina eta modo dagoetara, kampaina bat eze dira bi hauek. Falta zaizkigunez bat bi hiru izartzo, hemen dauzkagu bi kampaina bete izateko alde batetik. Hemendik 0.000 puntu min egitea tier 6tik bederatxera bitarteko itxasontzekin, parte aleatorioak, operazioa edo klasifikatorioarekin. Eta hemen irasi behar ditugula 4.000.000 kreditu edo diru tier 6ko bataietan erabili daitezke. Enak, beraz, pizkanaka. Joango garet ikusten duzuen. Nes moda jarri ditugu, esaterako hau. Oinarritua dago arpegion, eta hemen kapitainaren itxura aldatu da, eta jarri dugu hemen kasu honetan Nagato kante kolekzionera. Eta modak, hau jartzen dugun bitartean, ez dituzte abantai potenteak ematen, zen nahi dut. Mod hauek legalak dira. Ez daukazu mod bat, punteria unean asmatzen zula, eta baizik eta informazio ematen duela, eta garrantzitsua direla partida batean. Beraz ez daukazu aurkariarekiko antairik izango. Eta ere printzipio jarri dut ahotzen mod bat, ez dakit funtzionatuko duen ala ez, baina bentsat itxasontzi batzuen kapitainak eta ezberdinak izango dira. Horratzera kontua. Zenbat minutu barko genituzke euren zonalde harrapatzeko eta edo partida irabazteko. Gauzatze berri. Experimentazio moduan. Argazkitze bat. Hala, guazen hemen borrokara. Kamuflaje hau ere mod bat da. Baude zenbat itxasontzi berezi ez nuke esango, baina esaterako Japoniar Kongo, Nagato, Shimakase, estatu batetako Iowa eta dituztela motekin kamuflaje ezberdinak eta zune duzuna jarri aldioz. Baten bat asmatzen dugun behingoagatik. Agian zeuren milerena ere askarrago lortu ganezak dirua baino. Behintzat aukero hori izateko.
Vale, bat dirudi hautzen moda ez duela funtzionatzen. Hori ere apur bat berdin zaigu. Bale, jartzen duzu hor, adibidez itxasontzi horren angelua eta guzti hori. Beharrezkoa den informazioa. A ver, atera zaitez hortik. Daiteke informazio ematen duten modak ere baliagarriak direla. Informazio ematen dizutelako. Hori beno. Nagatorekin. Hori kapitainarena dira soilik itxasontzi batzuetan, ez denetan. Amaik badauka, hobak esaterako ez. Eta gero moda da programa bat. Zu instalatzen duzu programa hori, aukeratzen dituzun modak, abian jartzen duzu programa eta jokoa irakitzen duzunean mod horiek jokoan sartzen dira. Eta jokoa aktualizazio bat duenean mod hori moden programara sartu behar zara eta orduan jarko duzu aktualizatu nahi duzu, bai, bestela sartuta dituzun modak ez lukete funtzionatuko. Hau ba. Den aurrera. Ikusten zuen moduan guztiak ere ez dute kamuflaje berezirik eta bar. Egian beste mod batzu jartzea mesedegarri izango litzateke. Itxasontzien etxeen bizitza eta bar, taldekideena gertuko litzateke bai eskerreko golean, bai eskuinekoan, eta hor itxasontzien bizitza zenbat gelditzen zaion eta bar. Informazioa. Gero txikita zaituzte berdin. Taktika ere badagoelako jokoan sartuta. Gero badakit daudela mod batzuk, esaterako detekto jartzen duen gauzatxo horretan, gertzeko anime gauzatxoak. Gauza da ez dakitela nola dintzen den mod hori. Edo programan dagoen ala ez, edo jokoak ematen dizkizu. Hemen
oraindik. Horra esaterako, punteri ez da gure gauzarik onena izango. Oraingoz 5. nivel horretara heldu arte, kanpaina moduan noski ez gara arazoetan sartuko. Hoizegi sartu diogu hori. Baina ez gara ere arazoetan sartuko. Bale, esaten dizu heltzen duzun kainoia zenbat denbora falta zaion sartzeko barru derrolako zehose. Estela 11 segunduena... bueno, hori. Estela ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen kontzeptu hori. Gazteri izan beharko genuke. Batzu hendik ez ditut ongi kontrolatzen, torpedo guztiak. Teko pikutara dena. Zura zendatzen azkenengoa laguntza daukagu. Gustuntzi dugu. Dago txarto. Egan zentratuko gara gehiago niveles igo daitezken itxasontzietan, rinown esaterako. Naiz eta pasentziarekin izatez itxasontzi bat gehiago izateko lekua daukagu. Beraz, pazientziarekin. Bueno, leku bat itxasontzi lerroetako itxasontzietan. Itxasontzi premionek ez duten ez lekurik okupatzen. Arazori gabe. Vale, minutu bat eta 25 segundu. Torpedoak izateko. Horrela ez duz ikusi behar, minutu bat eta hori. Kontatzen zuzenan segunduak. Bigarren kainoika da bakoitzeko itxan behar duzu 24 segundu. Renown.
Akurazatu Britaniarra. Eta zeo zerrengatik aurrean dagoen pertsonak du aurrean jartzea erabakirik zuzenena dela, oso ondo. Esto akurazatu da. Akurazatuak asmatzeko errezagoak dira, motelagoak direlako. Esan dudan moduan. Gero ere kale egin dezakezu, Esan dudan moduan, modak hemen ez dizu punteria hobetzen lagunduko. Osa, jokoak berak daukan programa bat da, ditzen da Slime. Eta modak hor daude. Nuremberg torpedoak ditu. Guk ere bai. Datu moduan. Hemen ez dugu bateria principalarekin gauzatxak lortu behar. Serpents to port! Sea serpents to port! Sea serpents to port! Eta markatzen dizu bakarrik hor zenbat segundu hartituz. Egi izateko dago txartu, We are ahead! Zonalde bat daukagu. Eta hori irazteko falta litzaigukean denbora esango nuke. Aterako dut argazki eta gero galdetuko diat jendeari. Guazen ma. Angulu ere bai. Bueno, es que no me dices un tío.
Min handik ia horik ez dugu ingo. Suntzitu dugu, azuagatik izango zen agian. Min konstante eragiten diolako. Hemen gauzatxoak ere pizkanaka. Baien esaterako badauka bere kapitain berezi bat. Premiunek agian daukatelako buruzeagi berezia ezin zailtatu eskina, izan daiteke. Den aurrera. Errazagoa da saltzeko. Eska kampainak ematen digun oraingoz ematen digun ez aukera jokatu alizateko partida hauek aurrera jarraitzeko arazorik gabe, gero tokatzen segunen jokalaren kontra hori beste gauzat izango da. Baina agian itxasontzi hauek tier 6koak eta agian 6koak ere bai. Batez ere 6koak esperientziarazteko operazioetan erabili ahal izango ditugu. Misio batzuk nahiko zailak direlako. Bagien esaten duzu, esaten dizute, akorazatuekin lortu behar dituzu 30 ziudadela. Eta hori baina errez ere ez da lortzu. Eta jogatu duzu bai gizakien kontra. Hor bai behar duzula, pazientzia handiagoa. Baina hortitatoz. Ez digu emango, desidurrenik ez digu emango, baina gero. Gainera alemaniarrak armamentu sekundarioetan nahiko onak dira, baina noski gauza da ere torpedorik ez jatea bidean. Eta atzean noski itxasontzi gehiago daude. Berak sortu duen ki horretan. Trenez ideia sekundarioak tirakotatzen. Furutaka torpedoak dauzka. Tirorik asmatu gabe, ni egiten duzu. Eta hori ez ondo dago. Vale, Ismail Errusiarra.
勝利は目前です。Baina, korasatu hor dago. C puntu hartzen ari da izatez, eta izatez. Agartu zaitez. Hor. Pero, operazioetan hobeto da jokatzea tier 6-tik sortxira bitartean, esperientzia partiak irabazita errazago egotzen zarelako hurrengo itxasontzia bentsat, esperientzia aldetik izateko aukera. Hobetuk behar duzu itxasontziaren kaskoa deitzen zaiona. Hori baldu du esperientzia eta dirua, baina lortu aldu zeu esaterako itxasontzi guztiak behar duen esperientzia kasko hori lortzeko eta urrango itxasontzira heltzeko, agian erosteko ez, baina bentsat esperientzia baduzu. Edo lekurik ez baduzu eta batzutan apur bat estresantea bada. Orain piraten moduan. Hala. Badabum. Esperientzia gutxago lortzen duzu. Baina misioak egiteko ondo dago. Ikatz gehiago. Eta dirua. Ikatz. Eta esperientzia. Contenedor txikia. Señaleak. Eta supercontenedorea. Señale gehiago. Iowa. Honi ere jarri diogu eskin bat. Jo, eskinak ere ematen dute beste itxura bat. Soy grafikala da, aurrera. Iowa. Ziurtatzen dizuna mataia eta mota hauek dira, ez duzula inoiz galduko, baina esperientzia gutxiago emango dituela. Baina gero, badago momentu bat, datan urtera arte bentsat, ez dela gertatuko, ez dakit urtean horrenago horrelako ekitaldik dagoen, Halloweena dela, eta Halloween ekitaldian
operazio berezetan erabil dituzula tier 8 eta 9ko itsasontziak diru eta esperientzia asko irabazteko balio dizu. Beraz, aiogoa ode hartzen apur bat pazientzia gehiagorekin. Aiogoarekin gertatu zitzaidan esperientzia nuela, baina dirurik ez. Eta orduan operazioa jokatzen lortu nuen diru hori. Halloweeneko ekitaldian, tier 8tik 9 hiltzeko esperientzia eta dirua lortu nuen. Gero aiogorekin izan nuen partida askori jokatu. Edo agian ez nuen partidari jokatuko. Gainera partida horietan itsasontziak badauzka berez izango ez lituzkeen bonifikazio berezi batzuk, beraz min gehiago egiten duzu eta gauza da konbertsazionalde konkretu batetik irten gabe, bestela bizitza galtzen duzu. Baina gainditzen baduzu irazen duzu diru pila bat. Desaterako iguamirekin diru pila bat lortzen da. 1.000 puntutik gore egiten baduzu, iguamenekin 100.000 atara heldu nintzen eta sekulako dirutzen baten zuten. Britania ragian. Libratu gara mini uarte horrengatik. Duncan du. Gaurkoa esontzitu dago. Beste aurrutegi dago guretzat. Eta batzutan kalkuloak ez dira oso ondo egiten. Eta kale egiteko aukera joaten apikutara gurez. Hori batzutan ez duzu ematen. Oh, mono. Iwami. Hyuga. Star 43. Itasontzi premiumak.
tier 6koa. Jodora bidean. 総員戦闘配置 待機中です 敵を発見した Bat ikusten dugun. Izaten ikusten ez dudana da gure submarinoa. Egin dezagun hemendik. Ziztu bizian gainera. Hortik harrapatzen bagaitu, txikitu gait. 軍の勝利は目前です Eta horrelakorik ez dugu nahi. Baina zuak eraiki bai. Zenbat eta zu gehiago, asko zero beto. 我が軍の勝利は目前です 我が軍の勝利は目前です Agian azkarregi bota ditugu, agian ez. Vale, digutara. Ez dut hori lortzen notuko dugula nago.
Hala, Yumi Hari. Ah, señor Mehari. Graf. 待機中です。感謝する。敵を発見した。攻撃目標の座標を指定する。Vale, Wasserman. Benetan. Ez diogu minik egin. Ematen diogun orain. Orain bai lehen ez. Oso ondo. Ez, hegazkintza zuntziak ez dakit zertan zabiltzat, Baina ezin zer hor... aurrera jana lasai. Naiz eta boten kontra izan. Zuntzitoa zaituzte, ez litzateke da biziko alde izango. Hasi gara sekundarioekin tiroak botatzen. Ez! 戦場に火災を確認。決戦戦火に被弾。急激に浸水しています。対応完了しました。 Zigutara. 敵巡洋艦の撃沈を確認。
Ikusi zaitut. Gara Zeppelin. Eta hasi dugu. Kakazarra. Yugumo. Tierreiti bederatzera. Gero da bizio batzuk direla tier bederatzi hamar. Hor bai sufrituko dugula. Hori bai, agertuko misioak izango dira alba da, bataila ezberdinetan egin daitezke. Eskerrak premium ez den partida normaletan egin daitezkela bi kanpaina ezio aldi berean. Bat utzi alde batera eta bestea, bueno, deskripzioen mireanak ikusten dut asko ere errazagoak direla lortzeko. Gainera egiten bada 10.000 puntu baino gehiago eta hila bakoitzako asko zer errazagoa da. Eta batzutan ez dituzu 70.000 eta piko. Vale. 13 segundutan ez gaituzte ikusiko. Asmatzen badute gure posizioa. Ez? Hori da. Ez dakizen bat kilometro da ikusten gaituzten. Baina ez dut unea dela. Desagertu alizateko. Gainera gutxigatik ez dugu eman. Zute bat.
装始動手記損傷航行不能 Oh, ikutuak. 対応完了しました手記損傷航行不能警告戦場に火災を確認 Bueno, agian jasen mota hauekin ez. Baina... Akorazatekin mintzat, bai. Min gehiago egiten delako. 我が軍の勝利は目前です対応完了しました A ver. Denbora soberan daukagu. Horiek berandu utziko ditugu. Akatsuki. Ez Narutoren etxaiak, Ez nahaztu biak. Hostia. Nola egiten da hori? Ikutara.
Hala, listo. Kalisto. Agur benun eta janjo agur.装置始動。左舷から魚雷接近。エンジンブースト始動。煙幕展開完了。左舷から魚雷接近。我が軍が優勢になりました。Epa. Epa, Josepa. Esaterako badakit hirugarren kanpaina bukatzen denean ematen zutela itxasontzi premium bat. Tirorik botatzen ez badut, ez naute ikusten, ez dakizen bat denboratan. Torpedoak ere behar ditu. Ez, kendu hortik Nagato, kendu hortik. Bera jarri erdian, txo. A ber, itxuraldetik itxusia ez da. Engine boost 解除。A ver, está Shimakase. Bueno, Shimakase torpedoekin da... Sabe, este nivel bat. Gainera baki du momentu honean tan buelte ematea ona dela. Bueno, egiten da modu pasio batean. Hau ere bai. Galoiak ere bai, esperientzia bazikoa. Fubuki. Goazen borrokara berri. Gero operazio batzuk.
Hombre, operazionak atzema gaituzte honelako beste partida bat galdu. Irabazi edo galdu dezakegun itxasontzi. Horrekin bada espada. Esperientziaren balio digunez hor, eta ez digunez erdia soilik kontatzen. Guretzat mesedegarria da. Bazen man. 配置につけ確認の検討を祈る Bazen man, pizkanaka. Bai, ongi azteko. 発煙装置始動 対応完了しました Printzipio zor. Ezten zerretan berak bai. 煙幕展開完了 Eta bagoaz. Fuguki esalako destruktoretik gertatzen dena da. Jogatu behar duzun esapur bat ninja moduan, ezaitzatela ikusi eta guzti hori. Asko sufritzen da. Torpedoa delako, beraz izan bezapur bat ninja. Ez ikusi itxasontzi horreko bestu gaituelako. 我が軍が優勢になりました Bazen beratzetik. Dunkerque. Engine boost を始動 Orain abiadurari emango digu apur bat kaina. Jo, zein diskoteka
bat izango balitze moduan. Bueno. Mugitu barko gara. Eta gure puntuariarena hemen oso urruti ez dagoela ere aztertu barko genuke zeo zein barko ditzateke. Hala.